urte batzu dira Jakar elkartekin, Atxabaltako Jakar elkartekin elkarlanin gabiltzana, eta ja hasta 3 urterako, 4 urterako joango dira. Eta, proiektuen nondik norakoa gure ikaslien lana da ordenagailuak eta reziklatzea ordenagailuak eta impresorak. Bigarren bizitza bat eman eta haiekin elkarlanian ekin. Lehenengoko urtean hainbat ordenagailu bilatu genituen, eta txikilin oso librea jarrikia, elkarteneteko lagun batzui esker, horre ibili gara materiala prestatzen. Batez ere, frantsesez jarri dutzeko euren ordenadoriak, eta eta horren testu inguruen aurten induguna da hango ikasliekin olako trukaketa bat, baina trukaketa hau izan da onlineko elkarrizketa bat izatea. UESiko bi ikaslei esker, Mikel izen dutenak, eta hori esker egin duguna da olako saio bat, eta gure ikasle batzuk egon ziren haiekin hitz egiten. Eta hixe dana da oso aberasgarri izan dela, lehengoko elkartuak izan da, eta gure asmoa izango litzake, hemendik eta aurrera beste olako batzuk izatea. Hasta luego. Adiós. Adiós. Gracias. Gracias.